orain gaur egunetan pentsatzen dut insurrezioerako edo borroka armatu zera minoritario aktivistaren dako, ez da lekurik. Nire bitzen zait gaur egunean kontzientzia hartuta zein den demokraziaren egoera, zein den herriaren kontzientzia, zein diren gurindar propioak eta abar gaur egunean borroka bortitzaren muga irotzaien aldetik sabotajea dela. Eta sabotajea asumitua. Zene baita gaur egunean pizke bat eta Villanueva eta Lagunak eta Tartalariak juzgatuak diran bezala, behar bada, hor daukazu pizke bat, ejempluan oraino heldu daiteken, behar bada ez bakarrik tartarekin, beraiek ere eta kablea eta moztu zutelako. Baina, holako violentzia asumitua, sabotajeari lotua, eta nunbait demokraziaren astakeria eta abusuak aurpegian eman da gero, litzateke gaur egunean zera holako altzamenduaren limitea. Eta horrek ez duela emango zera holako altzamendu bortitzarik, ez dezakegu esan. Eta niretzako ez da gaur egunean ezkerra bertzalean dagoen jarrera sozialdemokratan, ez da hortaz erreflexio garbirik. Bada, ezker iroltzaileak ezin dezake esan argi eta garbi, zera sistemaren kontra eta demokrazian violentzia erabiltzea ez dela legitimoa, ez dela egokia. Irekidura behar dugu, eta egunen batean gauzak lehertzen badira, jakin behar dugu, esan behar dugu intzinetik, norekin izango gara. Hau da, errebultatuko direnekin. Batez ere beraz ez da reflexio estrategiko bat, baina irekidura konzeptuala, irekidura konportamentala, holako gauza horren aurrean, importantea iruditzen zaitu.